Gu Sakanatik gatoz eta Sakanako teknoadineko landala proiektuaren aurkezpena egitera gatoz. Eta proiektu hau 2023ko apirilean hasi zen martxan. Eta proiektu honen helburua bada bakardade ez aukeratu bati aurre egitea. Gehien bat, 65 urtetik gorako pertsonei zuzendua. Lan modelo berritzailea da, zeren zaintza tradizionala eta teknologia berriak nahasten edo elkarlanean jartzen dituen proiektua da. Eta horrekin batera badago auzozainak daukaten mugikorrean app edo aplikazio bat, kasuei prebentzio moduan edo dana dela oso erantzun zuzena dauka medikuarengana joateko edo gezetara joateko eta oso azkarra den erantzun bat izan daiteke. Jendearen feedbacka eta diagnostikoa egiteko garaian eta horrela informazioa partekatzeko eta beraiengana hurbiltzean informazio bila, jende heldua oso ondo, oso harrera ona izan du.